Itxaroten ari gera, arratsalde honetan, zerbait aurkeztekotan, jende honen aurrean, hemen euskateratzeko kanta berri bat on bat, zuek ez aspertzeko arratsalde honetan, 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 honetan. Laupa bostak orde jota, ikazarronekin, dantzatzeko doinua ez dugu besterik. Bilaguneko kuadrilla, izerdi partetan, nahiko izango dira arratsalde honetan, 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 honetan. Traupadetan du bihotza, diruak galtzetan, dantzaiteko gogoa garamat zainetan, gitarri bolin doinua, jarraitu badaukat, divertitzeko gaia arratsalde honetan, honetan.